Energia komunitate bat sortzeko jarraitu beharreko urratsak. Galdetu aldiozu zeure buruari nola lagun zenezakeen zure komunitatea jasangarriagoa eta eraginkorragoa izan dadin energiaren erabileran? Energia komunitate bat sortzea izan daiteke lehenengo urratsa. Gasteizko eraldaketa komunitariorako bulegoan azalduko dizugu zertan datza. Lehenengo urratsa, komunitatea sortu. Lehenik eta behin, komunitatea sortu behar da. Horretarako, bila ezazu zure inguruan energia komunitate bat sortzeko interesa izan dezaketen pertsonak. Auzokoak, lagunak, auzoko dendariak, edo zure seme-alaben irakasle taldea izan daitezke. Zenbat eta pertsona gehiagok bat egin, orduan eta errazagoa izango da komunitatea hastea eta proiektua bultzatuko duen gizarte ehuna sortzea. Bigarren urratsa, komunitatearen forma juridikoa aukeratu. Energia komunitate gisa eratzeko, hainbat aukera daude. Ohikoenak, elkartea, kooperatiba edo sozietate mugatuak dira. Aukera hau askea da. Zuen beharrak identifikatu besterik ez duzu egin behar eta zuentzat egokiena dena aukeratu ahal izango duzue. Hirugarren urratsa, lehenengo kontaktuak sortu. Behin komunitatea sortua, eraldaketa komunitariorako bulegoarekin harremanetan jartzeko unea da. Guk urratsez urrats lagunduko zaitugu energia komunitate bat sortzeko prozesu guztian zehar, doako prestakuntza eta edapenarekin. Laugarren urratsa, helburuak ezartzea. Iritsi da garaia zure energia komunitateren beharrak modu integralean identifikatu eta lantzeko, energia sistema jasangarriago eta eraginkorrago bat lortzeko. Zer behar duzue? Zertan kontsumitzen da energia gehiago? Energia demokrazia zabala da, eta elektrizitateaz gain, berokuntzaren, garraioaren edo energia eraginkortasuneko neurriak hartzeko ekintzetara zabaltzeko aukera ere dago. Bosgarren urratsa, teknologia mota aukera. Urratsonetan, erregai fosilak ordezkatuko dituen energia mota aukeratzen da. Esku hartzea, sorkuntza elektrikoan, termikoan edo eta bietan izan daiteke. Horrela, larrialdi klimatikoa arintzen lagundu eta tokiko energia kontsumituko duzu. Seigarren urratsa, administrazio kudeaketak, baimenak eta sarrerako konexioa. Behin proiektua zehaztatuta eduki ondoren, hurrengo urratsa dagozkion administrazio eta kudeaketa baimenak eskatzean datza, legezko betebeharrak betetzeko. Lizentziak, baimenak, baina ez kezkatu. Gasteizko energia komunitate bulegotik lagunduko dizuegu kudeaketa horiekin ere bai. Zazpigarren urratsa, finantzaketa. Edozein proiekturekin bezala, finantzaketa funtsezkoa da. Horregatik, garrantzitsua da finantzaketa iturriak ikertzea. Bulegoak egungo araudiaren eta jaso ditzakezuen diru laguntzen berri emango dizuete. Zortzigarren urratsa, etengabeko hobekuntza. Azkenik, garrantzitsua da proiektuaren ahulguneak identifikatzea, non hobetu daiteken ikusteko eta sortzen diren erronkak konpontzen saiatzeko. Horrelako uneetan, oso garrantzitsua da komunitatearen kideen arteko komunikazioa, eta lanerako akordio eta metodologia argiak ezartzeak asko lagunduko dizue. Hasieran bidea luzea eta zailtasunez betea dagoela ematen duen arren, ez etxi. Lan handiek beren denbora behar dute eta ahaleginak bere fruituak emango ditu, eta zure ingurukoei laguntzeaz gain, planetari ere lagunduko diozue. Ez zaudete bakarrik honetan. Aldaketaren parte izatera animatzen al zara?